A ver, cerda pacha. Pacha palabra. Era el susurro. ¿Está aquí su? Está aquí. Y vista con discoteca de sala. Está aquí. Pacha da, sagarra jotzen dane, oi, sagarra jotzen danean gelditzen da pure edo zera hori, hori da pacha. Ah, vale. Zer da ziria. Hori pacha in berda, pacha puretik. Zer da ziria. Bai, oi, bai ez. Venga, bota. Guk itxen deuna, askotan ziria sartu. Ah, ziria bat izan zangoan. Txulon sartzen dan txotxoi. Holtxe. Oh, ze placer eman diten bat asmatzek. Zer da mantxoni? Ize ba mantxoni, manok? Ostra, bat ez talde hojakiko. Mantxoni. Ziria esan dugu. Sagar mota bat. Mantxoni. Vale, mantxoni. Vale. Errezi sagarra bat. Segidan datazen entzatere, pista. Pozolua. Beste sagar mota bat. Beste sagar mota bat, vale. Mozolua. Ni neu. Oire sagar mota bat alda, mozolua? Honek ematen du jokua, ez? Ostra, kristona. Kizkia? Kizkia... Kizkia izango bat txinparta hori, bale, ez da, ba? Sagarran parten bat. Kizkia da, sagarra jasotzerakoan, ba, gizu emakilek eukitzen dutela hiltze bat. Bai. Ba, horre ditzen zaio. Kizkia. Kizkia, bale. Eta bukatzeko, dolarea. Dolarea bai, bai, raka egiten dan leku. Raka egiten leku, bai. Suspenso bat. Sagardua notela, oi bai dala. Suspenso bat, baino, kristona. Bueno, baina, alare, eskerrik asko, ze denbora aldiontako eman dizibuzue, olako jakinduria puntu bat. Oain sagardote egiaz bat, oain izazue, bakakizuela bezala. Oia, jenden horren ondo gehatzeko. Bai, sartuko geha mozolua eta mantxoni. Hau, inundik, potzoluan, da. Eskerrik asko, bai. Zuei.